Eta gaurkoan musika kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako musikari batekin egoteko aukera izanen dugu eta bere azkeneko lana ere aurkeztuko digu. Barkatu, Iratxe Mugire, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, Larraitz. Bueno, ja, azkeneko diskoa duela hilabete batzuk ateratzen nuen, ez? 2016ko azaroan. Azaro bukaeran eta gero Durangoko azokara eraman genuen aurkeztera, bai. Oso, bueno, gero kontatuko eguzu pixka zenolako harrera izan duen diskak eta hori dena. Konta iguzu, noiztik zabiltzan musika munduan, zeren aspalditik zabiltza, ez? Bai, astiro, ia txikitatik hasi nintzen idazten eta musika egiten. 12 urtekin hasi nintzen abestiak idazten eta gitarra jotzen. Eta ja 17 urtekin, 2002an kaleratu nuen lehenengo lana, Inisfodla. Eta ordukoa lan xumea izan zen, nahiko arina, eta ateak ireki zizkidan zuzenekoetan hasteko. Eta orduan ja 2002an hasi nintzen zuzenekoetan bakarrik jotzen, gero denborak aurrera egina ahala taldeakin ibili naiz, kolaborazioak egin ditut beste musikariekin, estudioan, beste proiektutan sartuta ibili naiz, baina beti ere bilatzen momentu egokia lan hau kaleratzeko, La piel transparente, orain kaleratu dugun diskoa, eta izan ere disko honek biltzen ditu urte askotako abestiak. 98koa zaharrena eta 2013koa gazteena, zeren 2013an hasi nintzen diskoan lanean, naiz eta 16 bukaeran kaleratu, ia 3 urtetxo eman ditut horretan lanean. Beraz, bilduma ederra duzu, ez, azkeneko disko honetan? Bai, aukeraketa bat egin behar izan nuen, zeren, disko bat lan handia da, eta ezin dituzu abesti pilo bat sartu, 11 abesti ditu, eta lan handia izan da, urte bete egon gara estudioan. Orduan 2013an erabaki nuenean proiektu honekin hastea, aukeratu nituen abesti batzuk eta orduan beste batzuk alde batera utzi. Alde batera utzi, esperoan geratu dira horrengo proiektuetan sartzeko. Eta orduan hasi nintzen Pedro de la Osa gitarra jolearekin lanean, abestiantzako konponketak egiten, abestiak eginda zeuden, gitarra eta botxa, nik bakarrik idazten dut etxean, eta ikusten dudanean abesti bat ja bukatu dagoela, orduan da momentua, eta ez lehenago beste norbaiti aurkezteko. Orduan momentu hortan hasi ginen elkarrekin lanean, Pedro eta biok, konponketak egiten, apurka-apurka, saiatu ginen bi gitarrak piano bat bihurtzen, elkarrekin hitz egin zezaten. Nire lehenengo ideia proiektuarekin zen nahiko instrumentatzea, instrumentu asko sartzea, eta gero ederra izan zen bueltatxo bat emon geniolako ideia horri, apur bat elementu gutxikin geratzeko, baina kalitatea handikoak. Kontuan hartuta batez ere gero zuzenekoetan, errazena eta gehienetan mugituko ginala, bikote edo hirukote bezala. Bikote garenean izaten gara ni gitarra eta hotsa eta aparte gitarra, eta hirukote garenean aparte basua. Eta orduan saiatu izan gara kontuan hartzen olako zuzenekoak izango genituela, saiatu izan ginen diskoa nahiko fidela izaten, zuzenekoei nahiko egia kontatzen. Bestea ere aukera ona da eta askotan egiten da, disko bat nahiko instrumentatzea eta gero xumeago aurkeztea, baina niretzako baita ederra izan zen bueltatzea apur bat puntu batera non nik betidanik entzun izan ditut musikariak, kantautoreak eta bar, elementu gutxikin, gitarra eta ahots batekin edo gauza gutxi gehiagorekin, benetan kalitatea handia ematen zutenak, ez da? Orduan niretzako polita izan da modu horretan berregituratzea historioa. Eta bai holan grabatu dugu. Oso, nondik datorkizu musikarekiko harremana? Duzu norbait etxean, ala
Bueno, harremana nik uste, ni izan naz etxean, ni izan naz lehenengoa zerbait argitaratu duena. Etxean badago badenetarik idazten dutenak, argazia egiten dituztenak, baita gitarra, ahotsa, abestiak idatzi. Badago, baina egia da, ni izan nazela lehenengoa kalera ateratzen, ezta? Baina bai, musikarekiko eta hizkuntzarekiko maitasuna, eta, bueno, hori erakutsi dizute, ez? Bai, hori bat txikitatik jaso izan dute, ez? Eta irakurri, idatzi eta istorioak. Eta, bueno, nik uste maitasun hori jasota eta horrela, ez? Horrela epentzai dela niri. Erresago dela. Osan, izentzu dira zure musikari talde zaite referentziak aipatu diazu asko daudela, ez? Eta askotan hori izendatzea. Bai, asko daude, askotan kostatzen zait hori erantzutea, ze beti iruditzen zait asko uzten ditudala aipatu gabe. Baina, bueno, niretzako euskal musikan garrantzitsuak izan dira Oskorri, Benito Lertxundi, Sorotan Bele, eta lakoak, eta, bueno, gero Silvio Rodríguez, Pablo Milanés, eta Mercedes Sosa moduko kantautoreak, eta esan dizudan bezala elementu gutxikin hainbeste indar transmititzen dutenak, horiek idazten hasterako orduan nahiko pisu izan dute niregan, bai. Bueno, bestalde, zure instrumentu laguna, gero ikusiko dugun moduan, gitarra duzu, ez? Bai, nik beti, gitarrarekin konposatzen dut, eta bai da nire instrumentua, baina baita da abotsa. Biak dira nire instrumentua. Biak, ez garrantzitsua gainera bat eta bestea. Oso, La piel transparente aipatu dugun moduan, 2016ko azaroan kaleratu zenuen, gainera kontzertuak egiteko hastia ere izan duzu, konta iguzu pixkat nolakoa izan den harrera, ez? Hor, erakusle handiena izan zenuen Durangon. Bai, justo kaleratu genuen Durangorako, azar bukaeran, eta Durangora eraman genuen diskoa, eta hasi ginen ahotsenean bertan, eta, ordutik ez gara gelditu, abendutik ez gara gelditu. Eta, harrera polita izaten ari da, gogo handiz hartu dugu, zeren oso lan luzea izan danez, denbora askoan egon gara ez esaten zuzenekoi, nahi genuelako, benetan eskuan izatea lan nago, ez, aurkezteko. Eta gogo handiz hartu dugu, eta niri gehien betetzen hauena da jendea kontzertu batetik ataratzen denean esan ez unkituta dagoela, ez? Ez hainbeste, eta bai, baina ez hainbeste teknika hobea edo txarragoa badan, baizik niretzako nire lanak bihotzetik irten zaidanez, bihotz bat ukitzen baldin badu, niretzako hori sari handiena da. Orduan, harrera polita izaten ari da, hunkigarria, eta lan askorekin baita eta hala izan dadila, burka-burka. Noski, ez hori aipatzen duzuna, ez? Gelditu gabe baldin bazabiltzate horrek seinale ona dela, ez? Esan nahi du. Oso ongi, bestalde, grabazioa oso luzea izan da. Hori zergatik batzutan askoak ez oso azkar egiten dute. Bai, batzuk igual biltzen dituzte 8 egun eta korrika egin. Alde batetik, gauza askoren gaitik, alde batetik akustiko bat grabatzea, asko zailagoa da, rock edo pop grabatzea baino. Saiatu izan gara, kalitatea, isiltasuna bilatzen, detailea, eta alde hortatik Euridia estudioetan grabatu dugu, Bilbon, Ibon Larruzearekin, eta ni oso pozik nago ulertu zuelako hasieratik zer planteatzen genion, eta lortu dugulako soinu hurbila, kalitatezkoa, eta apur bat aspaldiko grabazioen modukoa, ezta? Eta hori, zaila da, zarata gutxi delako. Zarata dagoenean, grabaketan eta musikan bertan, zerbait mugituago denean, dana errazagoa da. Eta hori alde batetik. Bestalde, lan egiten dugu, astelehenetik ostiralera. Orduan denbora libre guztia eman dugu lanean. Eta halan da ez ditugu 8 egun erabili grabaketan lanean, ez? Ia urtebete baten zehar, ia astebururo egon gara eta gehiago egon gara. Beraz, ordu esente, ez? Ordu asko, ordu pilo bat. Baina, alde batetik ni
horixe urte asko eman ditute momentu hau bilatzen, eta banekien olako lan handi bat egin nahi nuela, nire gustora, eta horrelako soinuarekin, horrelako detaileekin oso zaindua. Eta horregatik, alde batetik akustikoa delako lan gehiago ematen du, bestalde guk geure lanean eman behar ditugulako, geure orduak, eta bestalde baita ni olako lan egiten dudalako, astiro eta arreta jartzen gauza txiki guztietan, eta gehiago tardako dugu, denbora gehiago emango dugu, diru gehiago gastako dut, baina nire gustora aterako eta horregaitik izan da. Primera, aipatu duzu, hautaketa egin ahal izateko abestiena, asko kostatu zitzaizula urte ezberdinetako kantuak sartu dituzulako. Zeren inguruko hitzak egin dituzu abesti hauetan? Ze gai lantzen dira? Hautaketa bat denez, hautaketa egin genuen irizpide musikal batekin iruditzen zitzaiguna, musikalki hobeto zioakiola lan honi. Geratu dira oso apaindua, lau euskaraz, lau erdaraz, bat galegoz oso ordenatua geratu da, baina benetan irizpide musikal batekin egin dugu aukeraketa. Eta hitzak, nik idazten dut bizitzako momentu bakoitzean ateratzen zaidan hizkuntza horretan. Eta momentu desberdinak kontatzen dituzten neure istorioak, neure bizitza, munduarekiko harremana, batzutan haserreak, beste batzutan dolu bat, beste batzutan momentu baten hasiera, apur bat denetarik dago, neure barrukoa eta neure munduarekiko harremanaz, ezta? Bizitza horrela da. Bai, bizitzaz, egia esan bizitzaz, eta istorioak nireak dira, nik idatzi ditudalako, baina nik uste gai gehienak eta hitz gehienak unibertsalak direla, ezta? Horregatik eunkitzen gaituzte besteon obrek benetan gizakio kontatzen duguna unibertsala delako, ez? Bihotzez kontatzen badugu nik uste. Urte guzti hauetan ikusi duzu zure buruaren bilakaera artistikoki. Galditu zara eta esan duzu, hartu naiz, ez zait. Izan duzu hausnarketa edo gogoetarik horren inguruan artistikoki? Artistikoki eta pertsonalki nik uste biak batera ibiltzen direla, ezta? Bizitzako esperientzia, ahalik eta zabalagoa izan, orduan eta sakonagoa izango da islada artistikoa. Eta orduan noski baietz, 2002an nik 17 urte nituen, kaleratu nuenean Iniz Bozla. Lan arina izan zen, berehala egun baten grabatu genuen, pentsa egun bat, eta gero urte bete bigarren lanean. Eta gai askotan gertatu da bilakaera hori, ez? Bai musikalki, bai abesti berak, aspaldiko abesti berak interpretatzeko moduan, baita, eta ez bakarrik ahotsa desberdina dala, badala desberdina, 17 urteekin eta gehiagorekin, baina eta teknikoki, ahotsak teknikoki interpretatzeko moduak, ikasten goaz, eta baita aurrera doa. Baina gero baita, nik uste zer emozio islatzen den hori kantatzeko orduan, adibidez, fetuak idatzi nuenean haserre batetik atera zen, eta aspaldiko grabaketak entzuten, zuzeneko grabaketak, eta indar gehiagorekin, indarrekin abesten nun, rock kutsu bat ematen genion abesti horri, eta guztiz aldatu dugu, sainari berdina da, baina beste puntu batetik, beste heldutasun batetik kantatzen dut aldarrikapen bera, ez? Bai haserrea, baina bai maitasunez, eta zelan biak uztartu daitezkeen aldarrikapen bera kaleratzeko. Eta bai bilakaeran ikuste gertatzen dela bizitza bezala, aurrera goazela eta irekita baldin bagaude aldaketa horiei oso ederra eta magikoa dela zelan heldutzen garen, ez? Estiloari dagokionez, musika estiloari dagokionez aldaketaren bat jasan duzu, ala ez?
Estiloa da kontu bat, nik ez dakidala zein da nire estiloa. Bakoitzak etiketa bat jartzen du, jar dezatela. Ni eroso nago etiketa barik, ez zait iruditzen naizenik estilo bakar batekoa, eta nire disko hau ez zait iruditzen estilo bakar baten sartzen danik horrela irten dalako. Orduan, niri estilo asko gustatzen zaizkit eta estilo asko egin nitzake. Country egin nezake, rock egin nezake, oso eroso, baina egia da ez naizela momentu hontan lan honekin abesti bat izan ezik, egin dugula rock bertsioa, 19 Primavera bertsio originala dauka, eta gero bonus trackean sartu dugu 19 Primavera rock, bideo bat egin dugula baita. Besteak hor daukate estilo nasketatxu bat. Entzunen dugu. Bestalde, ze eszenatokira igotza gustatuko litzaizuke? Ez dakit, hainbeste eta bizitzak ekarriko duena, ongi etorria izango da, ez da? Orain, duela gutxi egon gara Barakaldo antzokian, toki ederra da, eta guretzako gehiago zeren hori da etxean, horre karga emozional hori, oso momentu indartsu eta ederra izan da. Orduan, bat badaukagu, eta etorriko direnei behia eta ongi etorria ematen diegu hemendik bai. Euskaraz eta gaztelaniaz idazten duzu, eroso sentitzen zara bi hizkuntzetan, ez? Momentuaren arabera ipatu duzu. Bi hizkuntzetan bizi naizelako, Euskal Herrian asko eta asko bezala, eta orduan bizia hala abesti bakoitza irten nahi duen hizkuntzan irtetzen da. Nik ez diet mugari jartzen, ez dut esaten orain euskaraz edo orain gazteleraz egiatziko dut, bakoitza hitzak entzuten ditut nire buruan eta hizkuntza horretan irteten dira. Disko honetan aipatu duzu, ez? Erdia eta erdia egin duzu. Bai, erdia eta erdia eta abesti bat galegoz. Da hori urte batzutan baita galegoan eguneroko bizitzan egon zalako, eta hainbat abesti irten ziren galegoz, eta disko honetan bat doa. Eta beste batzu baita gelditu dira hor esperoan. Osongi, zen asketa. Bukatzeko noiz dituzu kontzertua okurrengoa gainera Nafarroan, ez? Izanen duzu, asteburu honetan. Asteburu honetan, larun batean izango gara Irurtzunen Pikusar Euskal Txokoan, arratsaldeko 7:00. Eta horren aurretik ostiralean izango gara Bizkaian, Durangon, Plateruenan. Osongi, beraz hitzordu bereziak, ez? Eta politak. Bai. Oso, giratxe, orain ere abesteko aukera izanen duzu, ez? Abesti bat entzuteko aukera izanen dute eta ikusteko ikusleek. Beraz, nire partetik mila esker. Mila esker zuri. Zorionak egindako lan guztiagatik eta zortean. Eskerrik asko. Mila esker.